Munduari bira dantzaz dantza. Bigarren mailan gaude. Gaur goizean gure gelara lagun berri bat etorriko zaigula esan digu irakasleak. Kailan izena omen du. Bai, izen arraroa. Bai, nik ez dut inoiz horrelakorik entzun. Irakasleak esan digu Kailanik ez zela Euskal Herrian jaio, Hawain baizik. Hawaii, bai! Hawaii oso urruti dago Hernanitik, eta urduri gaude Kailani ezagutzeko. Nolakoa izango ote da? Nola ulertuko dugu elkar? Kailani iritsi da, oso neska alaia da, euskaraz ez dakien arren irribarrez begiratzen digu eta gurekin jolastu nahi du. Irakaslearen laguntzaz bere herriari buruz hitz egin digu. Hawaii irla bat da eta gaur egun Estatu Batuetako estatu bat. Sumendi asko daude bertan. Zer Hawaii gehien gustatzen zitzaizuna? Dantza egiten. Dantza niri ere hori gustatzen zait. Axeri dantza, jo eta jo. Baina Kailanik bere herriko dantzak ez direla hemengoa bezalakoak esan digu eta egia da, begira zer ikasi dugun berarekin. Pasa dugu Hawaiko dantza hau ikasten eta ideia bat bururatu zaigu. Ikastolan beste herrialde batzuetatik etorritako lagunak baditugu eta beraien herrialdeetako dantzaren bat erakusteko eskatu diegu. Akiko iaz etorri zen Japontik eta begi txiki politak ditu. Bere herrian lurrikara
ugari pasa zituen eta ez dakizue zein ondo dakien lurrikada bat nabaritzen denean zer egin behar den. Agian horregaitik bere herriko dantzak benetan lasaiak dira. Gainera ere erakutsitako dantzak meatzerien lanbide gogorra irudikatzen du. Egiten du ingelesez, izan ere bere herrian, Zelanda berrian, edo bertako hizkuntzak dioten bezala Aotearoan guztiek dakite hizkuntza hau. Baina hori bai, niren aitonamonek aspaldianik islan dituzte arbasoak, eta maoeriera ere irakatsi zioten. Berlarien dantza argitulak ikusgarriak eta beldurgarriak dira. Ameriketatik etorritako lagunak ere baditugu ikastolan. Juan adibidez Mexikon jaio zen eta orain dela 3 urte etorri zen Hernanira. Bere
herrialdea oso handia dela eta hizkuntza desberdin asko hitz egiten direla esan digu eta hona etorri zenean berehala ikasi zuela euskaraz. Gainera bere Mexikoko hiriburua bizi zen eta han Euskal Herri osoko biztanleen bizkoitza baino gehiago bizi dela esan digu haiek. Ama, zenbat jende, begira zer nolako dantza irakatsi digun Juanek. Badugu Afrikan lagun bat, ezta? Bai, nagoaga Burkina Fasoko gure laguna. Gutuna idatzi zigun. Eta guk erantzun egin genion. Egia da bere etxean urik ez zutela eta bere amak egunero bila oso urrutira joan behar izaten zuela kontatu zigun. Gainera Euskal Herriari buruz gauzak jakin nahi zituela esan zigun. Eta kontatu genizkion gauzak batzuk. Noagaren herriko dantza bat ere ikasi nahi izan dugu, eta naiz eta bera hemen ez egon internet laguntzaz
saiatu gara, beraiek bezala. Mugitzen baina ez da batere erraza ez pentsa. Euskal Herritik gertuagoko lagunak ere badaude ikastolan. Europako leku askotakoak ezagutzen ditugu. Errumania, Bulgaria, Ukraina eta Greziakoak ere bai. Eliana eta Alfio anai-arrebak dira. Greziako irla txiki batean jaio ziren, eta beraien gurasoak lanik gabe geratu zirenean handik alde egin behar izan zuten. Beraien herriak etxea txuri-txuriak dira eta teilatu urdina dituzte. Oso polita dela esaten dute. Hemen euri asko egiten dula diote. Beraien herria asko eguzkitsuagoa dela, baina hala ere pozik daude. Lagun asko egin dituztelako.
Lagun guzti hauekin oso gustora ibili gara, herrialde asko ezagutu ditugu, eta bertako dantzak ere bai. Eskerrak emateko gure lagunei Euskal Herriko dantza bat irakastea pentsatu dugu. Hori da barra egitea. Primeran pasa dugu sorgin dantza eginez. eman ondoren nekatuta amaitu dugu, baina hori bai pozik eta ametsetan. Urte batzuk barru herrialde hauek guztiak eta gehiago ezagutzeko irriketan gaude, ia zorterik dugun.